Lehenengo mailako ekuazioak ebazten bukatzeko faltaztegon pausua da, hau, izendatzaileak ezabatzea, beste guztiak landu ditugu. Eta hortarako zer egingo dugu? Propietate bat jarraituko dugu. Eta hau da, goazen pentsatzea gu dugula 5 biren eta gehi erdi bat, berdin, 3 erdi, gehi 3 erdi. Hau zuzena da, ezta? Hau izan batzateke 6 erdi, berdin, 6 erdi. Zer gertatzen da gure kasuan, ekuazioa denean. Guretzako importantena da ezkerreko atala eta eskubiko atala berdin mantentzea. Orduan, kendu ezakegu bi baldin badute denak izendatzele berdina. 5 gehi bat, berdin, 3 gehi 3. 6 berdin 6, mantendu egiten da. Emaitza ez da berdina, ze 5 erdi gehi erdi bat ez da 6, baina ezkerra eta eskubia mantendu egiten da. Orduan guk propietate hori jarraituko dugu. Eta da, saiatuko gara. Denei jartzen izendatzele berdina. Eta izendatzele berdina jarriz, orduan kendu daiteke izendatzele hori. Eta hori nola lortuko dugu? Multiplo komun txikienarekin. Salbuespen hau da. Hemen ez dabez batuketa eta ezkenketa. Orduan, ere indezakegu bestera batera. Zatitzen ari dena bidertzen pasa, eta bidertzen ari dena zatitzen. Orduan, gaildituko ditzake horrela. 3 isa berdin, 6 bider bi. Zergatik pasa daiteke ez dagoako batuketa eta ez dago kenketarik. Orduan, isa berdin, 6 bider bi, 12. Eta bidertzen ari dena zatitzen. Zenbat emango luke? 4. Orduan, goazen ikustea. 3 bider 4, 12. Zati bi, 6. Ondo da. Orduan, hau kenduta, salbuespen hau ez badago batuketa eta ez badago kenketa zuzenean egin dezakeguna, goazen egitea beste hauetan. Orduan, esan duguna da, denei jarri behar diegula multiplo komunetako txikiena. Denei berdina. Orduan, zein da multiplo komun txikiena? Orduan, kasu honetan, honek izendatzailea bi du, honek zer du? Ez du ezer jarriko digu bat. Honek ez du ezer jarriko digu bat, eta honek 5. Orduan, 2 bat 5-en multiploa zein da? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 5, 10 da. Buruz kalkulatuko ditugu, orduan egiten da erantara. Hau jarriko dugu parentesi artean. Eta bidertu behar dugu erantara. 10 zati bi, 5. Orduan egin dugu 5 bider hau dena. Isa gehi bat. Bigarrena, gehi. 10 zati bat, 10. Horrein behar du, 10 bider 4. Berrogei. Oia buruzin dute. Urrengoa, 10 zati bat, 10 bider 3, 30. Gehi, 10 zati 5, 2. Horren hauek bidertu behar dut 2arekin. 2 isa, gehi 6. Orduan, ja, parentesiak bihurtu zaizkigu. Horren parentesiak kenduko ditugu. Ego du bana-bana. Banatze egiten da, eta mere banatze. Koatzen zaten bezala. 5 bider isa, 5 isa, 5 bider bat, 5, gehi, berrogei, berdin. 30, eta hemen hasiko gara bidertzen. 2 bider 2 isa, 4 isa, 2 bider 6, 12. Orain, isa dutenak alde batera nago ditugu, dut hau eta hau besteik ez, horrak eramango dut ezkerretara. Hau ezkerrean dago, beraz ez dut mugitu behar, 5 isa. Hau eskubian dago, ezkerreko atalea eramateko, jarri behar diot, ken. Berdin, bukatu zaizkit isakoan, jarriko lehenengo daudenak. Daude, 30, aldatu gabe, 12 gehi aldatu gabe, eta horren aldatzen direnak. Aldatuko ditut. 5, batutzen ari dena kentzen, eta 40, batutzen ari dena kentzen. Horrela. Orduan, urrengoa. 5 isa, ke 4 isa. 5 isa, ke 4 isa. Horrela egin dugu, parentesi artean, 5 ke 4 isa. Eta hemen, ingo ditut, batuketak, 30, gehi 12, 42, eta minusak, minus 5 eta minus 40, minus 45. Orduan, 5 ke 4 bat, eta bat ez da jartzen. Beraz, ja, isolatu du bisa. Eta 42, ke 45, minus 3. Orduan, hau da, lehenengoaren emaitza. Edo, soluzioa.
Bigarrena, goaz ikustea honekin, ze gertatzen den. Hemen ja, hiruak badaude, orain faltazaigu MKT jartzea. Multiplo komun txikiena, izango litzake, 2, 4 eta 5. Bartuko handiena, 5, 10, hau ez da, 15, 20 bai. Orduan, egingo dugu. 20 zati 2, 20 zati 2, 10. Orduan jarriko dugu, 10 bider, hori. Oan zer dator, ken? 20 zati 4, 5. Orduan, 5 bider, hau dena, isak eizazpi. Berdin. Urrengoa. 20 zati 5, 4. 4 bider, beste hau dena. 10, kena gutxi. Hau jakinda, oan gozen parentesek egitea. 10 bider isa, 10 isa. 10 bider minus 3, minus 30. Kontu zuanekin, minus dela, minus 5 bider bisa, minus 5 isa, minus 5 bider zazpi, minus 35, berdin. Hemen bestea dugu, berrogei bider 10, berrogei, lau bider 10, berrogei, ken, lau bider minus lau, 16 isa. Horrein duguna da, isak alde batera eman berra, eta eman goitugu ezkerretara. Orduan, hau ez dut aldatzen ezkerrean dagolako, hau ez dut aldatzen ezkerrean dagolako, hau aldatzen dut eskubian dagolako, berdintzaren eskubian, berdin. Oan guazen jartzea, lehenengo dagoena, berrogei dela. Eta hain, pasatzen direnak. Zen pasatzen da, hau, kentzen nahi dena batutzen, eta hau, kentzen nahi dena batutzen. Bale, orduan, guazen egitea, 10 ke 5, 5, 5 gehi 16, 21. Hone, ingo dugu horrela, Orduan, 10 ke 5, gehi 16, berdin, berrogei gehi 30, gehi 35, 105. Orduan, hau da, 10 ke 5, 5, gehi 16, 21, isa, berdin, 105. Orduan, urrego pausua. Isak isolatu. Orduan, bider da, bidertzen nahi dena, bestaldea zatitzen. 105, zati 21. Eta 105, zati 21 iten badezue, atatzen zaizue 5. Eta azkenekoa. Guazen, hemen, parentesek ezabatu. Orduan, lehenko parentesek ezabatu arte ezin dugu egiten hasi. Orduan, lego pauso hori da. Kopiatzen du beste guztia, daun bezala. Eta, guazen egitea, aurrela egiten da. 3 bider 2, 6, 3 bider minus isa, minus isa. Orduan, orain, jarriko diet, hauei, zati bat, denai. Eta zen da, MKT. MKT. 6, 3 eta batena. 6, ez da? 3, 6, hau da, 6 amabien bezortzi, 6. MKT 6 bale bada, guazik guztia. 6, zati 6, bat. Ba ez dut egingo bat bider hori, ja zuzenean jarriko dut horrela. Ez dut jarriko bider bat. Urrengoa, 6, zati 3, bi. Bi bider bat, bi. Horran, ken bi. Eta hau, 6, zati bat, 6. Horran hau, 6 kin bidertu bat da. Asi gaitezen. 3 isa, ken lau, ken bi, nahi bada ja jarreteke minus 6, 6 bider 6, hogeita ma 6, 6 bider 3, emezortzi, minus emezortzi isa. Urrengoa, isa dutenak ezkerretara, hau, eta hau. Hau ezkerrean dago, ez dut aldatzen, hau eskubian dago, ekarri bat dut, batutzen, berdin, ikusten ez da, berdintzen ben dago. Orduan, lehenengo dagoena, eta gero besteak. Ken lau, gehi lau, ken bi, gehi bi. Orduan, 3 gehi emezortzi, egin beharko dugu, 3 gehi emezortzi, parentesi artean, eta hogeita hamasei gehi lau, gehi bi, eta berrogeita bi. Orduan, emezortzi gehi 3, hogeita bat,
isa, berdin, 42, guazte horrego pausora, bider, horran, besaldera, zati, isa berdin, 42, zati 21, eta 42, zati 21, da, bi oso. Bakizue, kaso hauetan, egin beharko genuke, konprobatu. -3 jarri isaen ordez, 2 jarri isaen ordez, eta 5 hemen, bertan. Ikusteko zuzena dian edo ez. Eta horrela bukatuko genuke, lehenengo mailan behintzat lantzen ditugu ekuazio guztiak. Bakizue, asko praktikatu behar dituzute, oso besa dira praktikatzerakoan, eta hurrengo arte, agur!